bogacera, zaizoi bele, armatiro pun, baga bigaiga, laga bogacera, zaizoi bele, armatiro pun. Xirristi, mirristi, gerrena plat, olio zopak ikilisalda urru, edan edo klik, ikimilikili-klik. Aspaldian, olako xea zen. Zer ikusten da zute hemen? Eta zer gehiago? Herrian dago. Lautora batean ala tontor batean? Tontor batean. Tontor txiki batean. Txakurtxulo deitzen zien. Eta olazea juten ginen horrea, txakurrak egiten zela, no bai? Txakurtxulon. Eta horberan baita ere zeon, badakizue bosalariak nola egitzen dien boseon? Boseoko. Zer dira bosalariak? Zeon, lako elkarte bat bezala, eta jendea egitzen zen boseon. A ver, hau bai, Fray Andres. Fray Andres dau. Eta ikusten dezue gauza bat? Begira, gero konturatuko zate Fray Andres nunda. Zaidia zaitxua zaitxu nietzuyeni, zukot bairean nahi den nabadia bia ziraixua denan, nabikiet baio zaioen nahi ere. Zogoetz maideia dakabaz baiden nahi xila, zergoien nahi kola, zaidia seidada, ikia nabodain edana, Zalieni esteitxia da kioia nabia gaiaran gehi, Patzainia zaidoli deideia, Zainbaien nabaia onnai deiana, Zuan nimbera zaide shaina edan nahi berina, Zuaina zelixaba zaidaxka idiarako isu, Uznaiaka, Claro, eta ez zeuden kamioiak eta ez zeuzkaten biderik baserria egiteko eta etortzeko. Orduan, festen zituzten, urtie badakizuten dago. Karroa, Karro bat. Festen zituzten txerri, eta hemen txekartzen zituzten salgai. Pero beste baserritar batzuk etortzen ziren, Lazaita gara gatzan batzua. Handagoen, dira. Eta ere zein ikusten zuen. Eskilara berdinak daude. Baina du batzuk. Idurri berdina emaine. Zuaitzat falta dira. Gaur egun ja ez daude zuaitzat. Iturrie hemen nago marko zen eskinean. Begira nun dago iturrie. Iturrie ikusi. Eta zer gehiago dago? A ver, zer dago? Baserri. Bida. Hemen zegoen ate bat zegoen hemen itxitura bat egiten zen. Eta hemen ikusten dezute bere zulo bat. Horrek esan nahi du, orain gu gauden kale hontan, eldenik alde etxe bat zegoela. Eta etxe horren azpian, Tolosan ere bat daude horrelako pasabide batzuk. Etxe horren azpian zegoen tunel hori. Eta hori zan, gaztela.